2018ko Maider Oleaga bilbotararen film dokumentala da. Elbira Zipitriari buruzkoa da. Politikaria, izlaria, irakaslea eta euskararen defendatzaile sutsua izan zen. Lehen euskal eskola klandestinoa ireki zuen frankismo garaian. Kontatzea merezi duen emakume baten istorioa da honakoa. Gaur, klaketan, muga deitzen da pausoa. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Muga deitzen da pausoa dokumentala hitz egiteko, gonbidatu berezi bat ekarri dugu, Izaskun Arandia, ongi etorri. Kaixo. Kaixo, zer moduz? Ondo. Ondo, Bai. irakaslea, gidoilaria, zuzendaria, ekoizlea, denetik, zinemaren munduan, zineman eta arte eszenikoetan, orokorrean. Muga deitzen da pausoan sartu aurretik, gustatuko litzaidake, batez ere agian zineman industrian edo munduan aditua ez den norbaitentzat, azaltzea zer den ekoizle bat izatea. Ze askotan, nik uste jendeak baduela aurreiritzi bat, dela pertsona bat autoritarioa, erabaki txarrak hartzen dituena edo zailak, beti diruaren kontuekin lotuta. Zer da benetan, benetan, agian Euskal Herrian, ze imaginatzen dut, Inglaterran egontzea, ez dakit antzekotasuna dauden ala ez, baina zer da ekoizle bat izatea? Zein da ekoizlearen lana? Bueno, ekoizle klase desberdinak daude, nik pentsatzen esaten aizean hangatik ekoizle esekutibari buruz hitz egiten aizeala. Ekoizle esekutibo bat egiten duna da pelikula bat altxa, proiektu bat altxatzen du finantziazioa lortuz batez beste. Eta, depende baita, adibidez, nik luzemetraiak adibidez denak dokumentalak inditut, eta dokumentalen kasuan ekoizle figura hori ez dago hain berezia, eta ekoizle esekutiboak baita egiten ditu beste ekoizle funtzio batzuk ez. Ekoizpen zuzendaritza adibidez, lantaldeak sortu, lokalizazioak lortu, kontratazioak. Ekoizle figura horren barruan badaudela beste adar batzuk ere. Beste adar batzuko daude. Eta batzutan, aurrekontuak handiak dianean fikziozko lanetan adibidez, eta departamentuak eta bar daudenen oso mugatuak eta ekoizle esekutiboak bai du zea funtzio berezi hori ez, baina bai, ekoizpenean orokorrean, gero ekoizpena ja errodai batean dagoen ekoizle burua edo ekoizpen burua, bai da, dena antolatzen duna, eta bai. Eta badaude antzekotasunak, zezu, zure kasuan Izar Films sortu zenuen Ingalaterran egonda zaude, nazioarte pixkat ezagutzen duzu. Antzekotasuna daude hemen egiten den ekoizpen motarekin, berdina dia, desberdintasuna daude, Ingalaterra galdetzitut, estatu batuetak ere aipatu ezagutzen, igual ez duzu gehiagi ezagutzen, baina desberdintasunak daude lan egiteko moduari dagokionez? Lan egiteko moduak pitxin bat bai dia desberdinak, baina azkenean funtzioak oso antzekoak dia, eta bazken batean finantziazioa lortzea da lehenengo pausua ez, proiektu bat iristen zaizunean, eta Inglaterran bai daude finantziazioa lortzeko beste modu batzuk, eta baina nahiko antzekoa. Oinarria antzekoa da. Nik uste oso desberdina bai dela estatu batutako produkzio zearekin bai, formatu oso desberdina da. Industria hori, Hollywoodeko industriak, esango nuke ez dula ia zerrikusirik. Produkzio independiente bat konsideratzen da 30 milioi dolar, orduan, hemen 30 konparatzen bale badezu, hemengo aurrekontuekin, Hemen zerbait independentea, zertaz hariko ginak hitz egiten, zerbait independentea, adibidez, pelikula independentea. Eske, claro, hemen independentea, nik uste beste zea bat adira bat daukala, ez? Hemengo ekoizpenak oso txikiak dira, esan nahi dute, Paul Urquijoren pelikula batek igual 2-3 milioi tartean ibiliko da gutxi grabera, ez, eta izango da segurazki aurrekontu handiena igual ez, baina handienetarikoa seguro baietz. Eta nik uste momentu enten hemen egiten dan ekoizpenetatik, nik pentsatzen dut 5 milioitatik bera. Gero seriek tan desberdina da, ze seriek ja beste aurrekontu batzu manejatzen dituzte. Bai.
baino bai, nik uste desberdintasun handiena estatu batuekin. Bai, guen ez dakiz gertatuko, baina... 2016an sortu zenuen, zerbait aipatu nahi nuen, ze bada garrantzitsua, eta nik uste gaurko podcastaren, xedetako bat baita ere badala Euskal Herriko ikusentzunezko eta arte eszenikoetako emakumen lana goraipatzea, hemen sortu zenuten, 2016an. Zer dela eta sortu zenuten, zelbururekin, eta, ja pasa direnez, 8-9 urte, ez nolako, ez dakit, ondorioak edo ateratzen dituzu, Bai, justo 9 urte ingo itxeu martxoan, eta hau izan zen, ni Inglaterratik bueltatu nintzen han urte mordo bat pasata gero, eta hemen hasi nintzenen ere lehenengo produkzio txikiak 4 metraiak eta aurrera ateratzen konturatu nintzen emakumeen ikusgarritasuna zela 0. Eta esaten, ez da posible ez egotea emakume teknikaririk, ez, Euskal Herrian. Eta hor, begiratzen hasi nintzen, eta zinemaldi baten beste emakume batzukin Iratxe Fresneda, Kristina Zorita, Mirena Perribaiekin kointziditu nun, eta proposatu nien, esan nien, bueltatzen ganen Euskal Herria zerbait sortu behar dugu, ikusgarritasuna emateko emakume zinegilei, teknikariei, sarea sortzeko gure artean, zen ni bai konturatu nintzala, ni hemen neon, baina didez Bizkaiko teknikariak edo emakume zinegileak ez nituen ezagutzen oso desperdigatuta bezala ginen denak, ez? Eta, izan modu bat elkarren artean sarea sortzeko eta elkarren arteko kolaborazioak sustatzeko eta sortu gendun lehenengo goza, eta hau izan zen zerbait Inglaterratik kopiatu nuna, zuzenean zate izut. Hor bat zegoen Inglaterran, oraindik existitzen du gaina, ikusentzunezkoan lana topatzeko online webgune bat, bilatzaile bat, eta hortik atera nun ideia gure hemen direktorioa sortzeko. Lana topatzeko webune orokorregi bezala, baina espezifikoa bakarrikan ikusentzunezkoena. Eta hori txertatu gendun, hori zantzan egin gendun lehenengo gauza. Webgunea sortu gendun, eta webgune horren barnean txertatu gendun direktorio hau. Eta izan zen, estatu mailako lehenengoa eta Europakoa bigarrena izan zen. EUA, Europako ikusentzunezko elkartea bazun, antzeko zerbait, baina gurea izan zen lehenengoa. Eta gero, katalanak kopiatu ziguten, lehenengo gauza seguraski kopiatu digutela. Beti gu atzetik ibiltzegea, orduan, eta bai izan zen oso potente izan zen. Baiz, egia da, nik uste arazoa ez dela etzeudela, baizik eta ikusgarritasuna. Egin dut ariketa bat, eta hasi naiz, bote prontoan zerrendatzen Euskal Herrian dauden ikusentzunezkin gordutako emakumeak, hor azaldu zaizkit, bote prontoan, Lara Izagirre, Laida Lertxundi, Maider Oleaga, Esti Urresola, Iratxe Fresneda, Olatz Belobide, Isabel Ergera, Izibeño Deñederra, Arantzasan Esteban, Mikel Elanda, Marina Palacio, Zuzeu, Leira Pellaniz, eta motz gelditu naiz, zerrenda berez ikaragarria da, eta zuen webunean sartuta, azten zea begiratzen, eta ikaragarria dagoen zerrenda. Hoizan, guretzako garrantzitsuna hori izan, ez? Ikusgarritasuna ematea, eta niri gertatu zitzaidan izan zen hasiera hortan, ez da, baina zergatik ez dugu, ez? Nigoatzen ez gizonezko zuzendari batekin proiektu bat aurrera atean nahian gemintzala, eta lantaldearen zerrenda guztia dena muti ez beteta zeon, eta baina zergatik ez dugu jartzen emakume argazki zuzendari bat. Claro, goi postuetan gainera, ez? Batez ere, igual garrantzitsua, ez? Elektrikoa, noski baita ere, baina zuzendari postuetan, ez? Eta, eski ez dago, ez atentziaten, eski ez dago. Eta ez da, badaude, baina, klaro, bilatu imerdia, eta direktoria izan zen, bilatzaia izan zen, tresna oso garrantzitsua, oraindik jarritzen du izaten, daude 300 piko nik gomendatzen dut ikusentzulei, ariketa hori egitea, ze igual jendeak ez daki, sartzago egunean, eta ikustea zerrenda, da, ikaragarria. Eta mota guztietako profesionalak daude. Nik igual zuzendariak gehiago aipatu ditut, baina alor guztietakoa daude.
Zuzendari lanak ere egin dituzu, ekoizpena izaigea, baina, bueno, muga daitzen da pausoan sartu aurretik, azkenekoa My Way Out egin zenuen, eta badakit hortxe zabiltzala, ez dakit, iraiako 27 zemu zuzendari lanetan, errepikatzeko moduan, gustatzen zaizu? Bai, gustatzen zait, bai, eroso sentitzen naiz. Eta komplikatu izaten da, uztartu behar dituzenean zuzendari eta ekoizle lanak, bitxapelak jantzita ukitzea da, oso komplikatua eta oso estresantea. Baina bestela, zuzendari bezala, bai. Bueno, muga deitzen da pausoa, Maider Oleagaren pelikula 2018koa, oso pelikula film dokumental berezia da, Elbira Zipitria, testu ingurua aipatuko dugu pixkat, Elbira Zipitria da hitzakia, Elbira Zipitria, Fermin Calbeton, Donostiko Fermin Calbeton 26. zenbakian bizi zen, eta Maider Oleagak barkatu erabaki zuen nolabait bere abia bertan sortzea, eta, bueno, pelikula honekin egin du nolabaiteko elkargune simboliko bat, ez? Lotura, ez dakit, emozional, espiritual bat, Elbira Zipitrialekin. Orduan, erakutsiko izutu hain jarraian, pelikulen hasiera, eta, bueno, ikusentzuleak ere pixkat kokatzeko, pelikularen tonoa eta atmosfera eta erritmoa nolakoa den. Emakumea dago hemen. Etxe honetan dago. Gu gaude. Etxea nortasuna. Harria eta abia. Kaiola. Bizi eta gordetzeko tokia. Ezkutuan berba egiteko parajea. Isileko espazio publikoa. Eraikuntza. Iruditegia. Gure bazterra. Baina gu ez gara haragitan ezagutuko. Bueno, gu ez gara haragitan ezagutuko, esaten du maieran, egia da, badala proiektu bat, izaera nahiko berezia duena, alegia da, bueno, filmatutako egunkari bat, saiakera bat, eta ez dakit, ikarketa historikoan dazten dituen zerbait. Horrela planteatu zen hasieratik, alegia, hau izan zitekeen, Elbira Zipitriari buruzko biopik moduko bat, dokumental tradizional bat moduan. Hasieran planteatu zen horrela izatea dokumental hau? Bueno, eta zintzu dira pixkat erronkak ekoizle aldetik ere, ez? Olako zerbaiti aurre egitea. Historiak berez dokumentala asko aldatu zen. Nigoatzen ez lehenengo gidoi bertsiotik azkenenkora aldaketa desente gontzian, ez? Eta izan ere hasiera batean Maiderrek etzuna azaldu behar fizikoki pelikulan. Ez du asko egiten, baina bai azaltzen da. Eta nahi oso garrantzitsu iruditzen zitzaidan beha azaltzea, ez? Ze bere implikazio emozionala nik uste areagotu egiten dula, bea horregon da. Bere implikazio emozionala izan zen, bera Mexikotik bueltatu zala Euskal Herrira eta aterrizatu zula pixu hortan, Donostira etorri zan bizitzea, eta hor aterrizatu zuen, eta konturatu zen, Elbira Zipitre bizi zen etxean tokatu zitzaiola bizitzea. Vale. Hori galdetu nahi nizun. Kasualidadea izan zen. Etzen nahi eta guazen pixu horretara. Ez. Kasualidadea izan zen. Bai. Eta kasualidadea izan zen, bai, bera, hor, bueno, ikusten da, kaletik ikusten da, 26. zenbakian, plaka bat dago, eta, bueno, atentzioa eman zion, eta hasi izan pixkat, horra raskatzen eta jendeari galdetzen, ustet pixuaren jabeari galdetu ziola, eta bueno, horraz izan ikerketatxo hori egiten, eta konturatu zan, ze emakume puska bizi izan zen horrez, eta ze gauzak egin zitun. Elbira Zipitria, aipatzen, sarreran aipatu dut, baina, frankismoan euskal eskola klandestinoa, lehen euskala klandestinoa ireki zuen emakume izan zen, euskararen defendatzaile sutsua. Dokumentala ikusi ostean, nik galdetzen nuen, edo nire buruari galdetzen nion, nola liteke hain jende gutxik ezagutzea Elbira Zipitriaren kasua, zen ikustet oso gutxi ezagutzen dela, oraindik ere, igual dokumentalari esker zerbait gehiago, baina zergatik ez da, zen ikustet ikono bat dela emakume hau, eta egin duen guztia, orduan, ez dakit sentsazio daukat ez dela behar bezala ezagutzen, Elbira Zipitria. Emakumea dalako. Emakumea dalako. Claro. Bai. Gizonezkoa balitz, uste dezu elitzakela berdina gertatuko. Ez.
Argi eta garbi. Oso argi daukat. Oso argi daukagu, bai, hori zela arrazia. Lehen komentatzen gendunez, hemen ikusgarritasunez, kanpora ateratze hori, eta hori egintzun Maiderrek emakumeenekin. Bai, bere lekua eman nahi zion, eta bere ikusgarri egin emakume hau, eta berak egindako lana. Bai, zaipatu dugu, gainera berez dituen ezaugarrien artean, Maiderrek nolabait laugarren norma hori hausten du, pelikularen barruan dokumentelan sartzen da, beste pertsonai batzuk ere azaltzen dira, beste pertsonaia ez, beste pertsona batzuk azaltzen dira. Bai. Ekoizpen aldetik edo ekoizle aldetik horrelako proiektu bat lehenoa esan duzu hitza altxatzeko ekonomikoki edo diru laguntzak lortzeko, erresa da horrelako izaera hain berezia duen proiektu bat, segun egia da, narratiboki haien ez dela ikusle guztientzako moduko proposamen bat. Zailtasun gehiago daude horrelako pelikula bat altxatzeko? Egia esateko, etzan hain zaila izan. Etzan zaila izan. Ez, nik beste proiektu batzuk izan ditu da asko zer zailagoak altxatzen, eta hau egia esan etzan izan zailenetakoa, aurrekontu nahiko basua izan zuen, eta altxatze etzan izan zaila, egia esateko. Gero bai zeukan abantaila oso handi bat, eta zan ia lokalizazio bakar batean grabatu hartzela dena. Orduan, artxibozko irudi batzuk bai badaude, baina, eta gero 16 milimetrotan ere grabatu gendun bukaera oso argi zeukan Maiderrek. Azkeneko erreprodukzio oiek aurrekin eta egin zituztenak, oik 16ekin egin genitun, baina gehiengoa etxe horretan. Zenba denboran grabatu zen gutxi gara bera, ez dakit igual buruan ez izango igual astuta. Baina nik uste guztira igual lau aste. Dokumentaletan gertatzen dena ez da fikzioan bezala jarraian grabatzen dezula, egiten dezu aste bat guain, beste aste bat, gusaiatu ginen nahiko konpaktatzen ez, baina bai egontzian grabaketatxo batzuk. Soltek edo sartzeko eta... Bai. Oso esanguratsua den beste sekuentzia bat jarriko dizut, hau da, testu inguruako katzaldera ikusentzulei, 30ko hamarkadan, Elbira Zipitriak eldia egunkariari bidalitako eskutitz bat, edo gutun bada, eta Maider Oleak erabili du pertsona bat egunkari edo testu hori irakurtzeko. Eta hori da jarraian ikusiko egun bidea, zer zait oso esanguratsua eta nolabait, dokumentalaren mezu nagusia edo batez ere Elbira Zipitriaren izaera hori oso ondo laburbiltzen duela. Miren Tirapu ustet. Miren Tirapu. Bai, ustet berak irakurtzen zela aktoreak. Zein naizeni ezetz asmatu. Euskal Herriaren hondamendia edo zoriona nere eskudela esaten didate. Egia ote da? Sorginen bat ote naiz ni. Baina sorgina banaiz, sorgin baten eskuan egon aldaiteke Euskal Herriaren etorkizuna. Ez, enei sorgina, mingain gaiztoen jabeak ala nahi balukete ere. Irakaslea naiz ni, maistra deitzen didate erdelzaleak, eta alde horretatik nere gain dago euskarari bide egitea edo galeraztea. Euskara maiteari bidea galerazi, ez hoixe, euskaldun irakaslea naiz eta euskaltzale purrukatua gainera. Hori da nere poza eta zoriona, euskararen bidez gure herria zutitu, indartu eta edertu. Irakasleen esku dago herri baten zoriona. Miren Tirapu. Ez dela aipatu eta garrantzitsua da. Nik uste estena horrek laburbiltzen duela pixkat guztiaz. Zergatik erabakitzen da didez, hori igual agian Maiderrek jakingo du hobeto, baina testu hori adibidez erresago izango litzateke, igual pantailan testu da jarri eta listo, baina erabakitzen da Miren Tirapu hartu eta hori irakurtzea. Horrek ematen dio beste zerbait dokumentalari? Bai, zerbait irakurtzeak ez dizu azkenean emozio hori transmititzen hain ez dizu transmititzen. Da, dia letra batzuk irakurtzen dituzutak ito, baino gainan Mirenek antzekotasun fisiko pixkat ere bazun, Elbira Zipitrearekin, eta berak irakurtzen du pasarte hori, eta gero beste pasarte bat ere irakurtzen du, eta emozioz betetako hitzak dira, eta aktore batek esan da, gehiago, ez? Mugak asko aipatzen dira dokumentalean, izenburuari keinu eginez, Maiderrek ere mugak zeharkatzen ditu une oro.
errodajean edo filmaketan edo ondoren esainaldiaren ostean, zeintzuk izan dira muga hundienak pelikula edo dokumentalari dagokionez? Harrera oroar nahiko ona izan da, ez? Nazioartean, jaialdietan ondo funtzionatu du. Mugaren bat egonda, trabaren bat, zabaltzerako orduan. Bueno, nik uste mugarik handiena izan zela zinean, zoritxarrez etzula hainbesteko ibilbidea izan. Eta nahi pen asko mantzitzen zen ikusten Euskal Herrian behintzat, osea, etzan txarto ibili, baino nik gehiago espero. Zinema komertzialetan esan dezu. Zinema komertzialetan hori da. Estrenatu zenen, nahi irutze zitzaidan, olako pertsonai hain garrantzitsua, euskararentzako hain garrantzitsua eta euskal kulturarentzako hain garrantzitsua den pertsonai bati buruzko dokumentalak, interes gehiago piztuko zula, ez? Eta, esaten dut bezala, etzan hain txarto ibili, baina nik gehiago espero. Baina hobeto. Bai. Mendik gomendatzen dugu, muga ditzen da pausoa ikustea 2018koa da, badirudi gaur egun denbora guztian gauza berriak ikusi barritugu orduan gomendatzen dugu ikustea. Zinezalea bazea, la uste dut, gainera nik uste Inglaterrako garaitik hortik ere pixkateaten dezula, ez? Realismo Britania horretatik, gustatzen zizkizu Mike Leigh, Ken Loach eta olakoak. Orduan, azken tarte honetan, guazen pixkat zinema hitz egitea. Zeintzu dira zure gustoak, ze gustatzen zaidu, galdera batzuk egingo izkizuzola, laburrera entzuteko. Bai. Zein da zure film kutxuna, zure telesail kutxuna, dokumentala, 2, 3 bat, nahi duzunek aipatu ditzazkezu? Zein da, bote prontoan etortzen zaizun, izenburu hori eta zergatik gomendatuko zenuke? Bida, igual harritxingo nik askotan esaten dut, baina... Osea, ezautzen nagun jendeak badaki hau. Nei asko gustatzen zait, esan dezuna ez, Ken Loach eta Mike Leigh eta gustatzen zaizkit, baina nei gehien impactatu nindun pelikula Almodovarren pelikula bat izan zen. Eta izan zen inglesez ez, Inglaterran ikusi nun, zerrun estaratu zen, Talk to Her, hable con ella, bai. Ez dakiz zergatik, baino... Unkitu izugarri, unkitu zidan hainbeste, atera nintzela zinetik negar batean, bai, kriston showa izan zen, bai. Eta lagun batzukin ni joan, eta lagunek ez zuten, italiar lagun batekin da lagun ingles batekin, eta ez zuten ulertzen ze gertatzen zen. Ezin gelditu. Negarrari eutxi eta... Ezin. Eta hori izan zen bat, eta gero Mike Leighen edozein pelikula. Azkenekoa berriena ikusi ezu, zinemaldiko janik pendiente daukat. Bai, pendiente daukat. Almodovarren berriena. Barkatu? Almodovarrena. Azkena? Ez inglesez egin duen lehenengoa, ez? Bai, ez. Almodovarren azkeneko pelikulak... Ja desberdin xamarra, ez? Bai. Izera badute. Hau igual konpromesu batean jartzea da, baina euskal zinemaren barruan, bada zuretzako kutxuna den euskal pelikula bat, 2... Nei asko gustatu zitzaidan Amama, bere garaian iruditzen zait izan zala oso potentea. Irati ere bai. Iratitik ere atira nintzen oso unkituta. Lagun batekin gelditu nintzen eta esan nion ez, autobus hartzean noa, bai, oso... Behartzen ulako zure... Behar nun, bai, bakarrik egon behar nun, eta ja notatzen nun ja, bazi joala berriz itxurria. Zuretzako, importantea da, pelikulak emozionalki irizaz zaizkizu. Bai, noski, bai. Eta gehiago, bida, azkena ikusietena, azkena romantikoak iruditu zait. Ja, Miren Gaztañaga do magnetikoa, Miren Gaztañaga asko maite dut, eta iruditzen zait daukagun altxorretnetako badala, eta bai, ustez, Goya sarietako ez du izendapenik lortu, eta nago oso harrituta. Ados nago. Oso harrituta nago. Bai, behintzat, egoten da hor beste bat, hasi berri, edo ez da hasi berria, baina egoten da orokorra, eta gero beste hasi berrien, nik behintzat uste nuen hor eukiko zula bere presentzia, baina beraien irizpideak eta beraien kriterioak eukiko dituzte, eta hortan ez gazartuko, zen ikusten ez genituzkela ulertuko. Euskal zinemarekin amaitu aurretik, nola ikusten duzu orain euskerazko zinema, euskal zinema, osasuntxu dago, ez... Aurten iritsiko dia hor, Moriartitarien berria, Paulo Kijo grabatzen ari da.
Iraiako 27, ez dakit zerbait esan daiteken, edo nola zauden? Iraiako 27 oraindik, bueno, iraiak deitzen da bain, 27ak kendu diogu. Datorren dena ondo bidean urte honen amaieraldea hasiko grabatzen, iraian, precisamente, iraian bukaeran, baina datorren urtean jarritu behar dugu grabatzen, eta datorren urteak egongo litzeke, 2026ako. Bai. Eta oroar, Euskal Zinema? Bueno, eskenik ordez berdinduko nuke Euskal Zinema eta Euskarazko zinema. Oso importantea, saio honetan behin baina goetan egia esaten, bai, importantea da. Ze egia sartzen, askotan Euskal Zinema zaku berean gauza asko sartzen ditugu hor, ez? Eta, bueno, nei Euskarazko zinea, bai, iruditzen zait nahiko... Bueno, arduratuta egon beharko gendukela, ez? Ramon Agirrek oso ondo esplikatu zuen. Bai, bibazuek saioan, eta guztiz ados nabe esantzunakin. Eta, bueno, Euskal Zinea gaina gaur egun deitzen diotena, ez dakit zer irizpide erabiltzen dituzten, nik uste erabiltzen dituztera produkzio irizpideak, eta hoiek ez dituzte erabili beharko liratekenik momentu hontan, ez? Deskribatzeko kultura bat edo kulturaren zati garrantzitsu bat, ez? Ez da, nire ustez, ez da. Orain pizgarri fiskalekin eta hemen dagoen egoera aprobetxatuz kanpotik etortzen dian produkturak, eta ez dut hori kritikatzen. Ez, baina pixo da etiketa hitz egiten. Modelo bat da, ez? Bueno, ziniteko modelo bat da, eta egiten dute, baina hori ere Euskal Zine bezala katalogatzea, bueno, esan duten bezala, ez dakit zer irizpide erabiltzen dituzten, nire sospetxa da produkzioko, bueno, portzentai bat hemengoa balin bada nahiko, ez? Eta niretzako hori ez da nahiko. Niretzako hori ez da nahiko. Bueno, hori beste saio baterako emango luke. Hori da. Amaitzeko, ditudan pelikulen artean beti gustatzen zaitola oparitxo bat edo ematea, eta, bueno, okurritu zait, igual ikusia daukazu, igual badaukazu, baina hau eramatea oroigarri moduan. Bai, badaukat. Bizkat, Ingalaterrako eta ze hori gustoko dezula, orduan This is England DVD asko gustatzen neixen meduz, eta, bueno, telesaia, hau ikusia baldin daukazu, telesaia ezakit ikusia daukazu. Bai, dena. Dena daukazu ikusia. Bueno, baina behintzat, naizta errepikatu izan, asmatu dut behintzat. Bai, asmatu duzu, bai. Bueno, Klaketa podcastaz gogoratzeko, hortxe oroigarria, Izaskun Arandia eskerrik asko, gurekin egotagatik, asko ikasi dugu, ekoizpenaz. Ze ustez badala alor bat oraindik asko ezagutzen ez dena, bintzat Euskal Herrian, ordu bintzat baliagarria izan da horretarako eskerrik asko, eta nahi dezun arte hementxe egongo dea. Eta pantailaren edo uinen aldean zaudeten gainerakoi, eskerrik asko beste egun batez gurekin egotagatik, eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Mila esker, eskerrik asko. Klaketa entzun duzu, Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga eta Nerea Montzon. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Beraetxe eta Kerman Rico. Diseinua Sara Juaristi. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu Klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. On Time ekoizpena.